Haurreskolak partzuergoko meritu lehiaketan plazak aukeratzeko prozesua honela egin behar da. OPELEP atalean, OPENET sarbidean sartu behar gara. Bertan, gure izena eta identifikazioa jarri behar ditugu. Behin sartuta, hautaketa prozesuak fasearen atalera joango gara. Bertan klikatu ostean, aurrezitzaileak salbuespen egonkortzeko prozesu lehiaketan klikatuko dugu. Hemen ikusten duzuenez prozesuaren fase guztiak aurki ditzazkegu. 6. puntuan PDF-an aukeratuak izan diren pertsonak, ordezkoak eta aukeratzeko dauden plazak ikusi ditzazkegu erazkin ezberdinetan. Ondorengo puntuan, 7. fasean berriz, lanpostuak aukeratzeko prozesua izango dugu. Bertan dokumentuan egutegi bat azalduko da non data guztiak zehaztuta dauden prozesuaren ingurukoak. Hautaketa prozesua egiteko berriz, URL jartzen duen lekuan klikatu beharko dugu. Behin gure datuak sartuta, hurrengo orrialdera joango gara. Bertan, haurreskolaren kodea, haurreskolaren izena eta lanpostu kodea jarri beharko ditugu guk nahi dugun hurrenkeraren arabera. Ikusten duzuenez, lanpostu bakoitza banan-banan sartu behar da.